Pablo Antoñana idazle zendu berriari omenaldia egin zitzaion atzo Iruñean erraldoien txokoan. Lagunak, senideak, irakurleak eta politika eta kultur munduko ordezkariak batu ziren. Eszenatokiaren erdian idazlearen irudia jarrita, omenaldi hunkigarria eskaini zitzaion irakurketaz irakurketa. Bildu zareten guztioi, familia eta adiskideen partez, hauniz esker etortzeagatik. Xabier Eder idazleak Aitortzak izeneko testua irakurri zuen lehenengo, eta ostean Toño Murok Desioak deiturikoa. Antoñana euskara ikasten hasi zeneko garaiak ekarri zituen gogora, sagrario aleman, euskaltzain eta haren irakasle izandakoak. Ikasi zuen, berak esaten du bezala irakurtzeko, telebista eta irratia entzuteko, eta hitz egiteko, aunque mal, esaten du berak. Askotan aipatzen zuen bezala, bere bilobekin hitz egiteko, Blankaren aurrarekin hitz egiteko. Hori baitzen bere gogoa, hasiera-hasieratik. Beñola Antoñanari kantatu zion sehaska kanta bat abestuz, omendu zuen Peio Lizarralde idazleak. Nere txikien ere handie, santua bezelakua, santuak eta San Antonio, deizula donari joa. Bernardo Atxagak Adan eta bizitza izeneko testu propioa eskaini zion Antoñanari. Gaixotu zen Adan paradisua utzita aurreneko neguan, eta ez tulka buruko minez, 39 sukarraz negarrari eman zion Magdalenak gerora emango bezala, eta ebagana zuzenduz hil egingo naiz, esan zion oiuka gaizkinago maite ilurren ez dakit ze gertatze zaidan. Zahartu zen erabatadan sentitu zuen hurbil heriotzaren ordua, eta Ebarekin elkarrezketa sakon bat izateko gogoa sortu zitzaion. Eba esan zion, ez zen ez behar bat izan paradisoaren galtzea. Oinazeak, oinaze, minak, min. Gure abelen zoritxarra, alako zoritxar. Bizi izan duguna, izan da. Zentzurik nobleenean esan da, bizitza. Idazlearen alaba Blankak hartu zuen azken hitza, omenaldira joandako guztiei eskerrak emanez. Mil esker denori, eta betirarte padre, betirarte aitatxi, eta betirarte Don Pablo. Erraldoien txokoa txiki geratu zen eta askok kanpotik jarraitu behar izan zuten omenaldia, barrura sartu ezinik. Txalapartariak eta San Jose parrokiako korala izan zen, omenaldiari doinua jarri ziotenak. Larun batean Antoñanaren errautsak Vianako San Pedro elizan barriatuko dituzte, idazleak nahi zuen modura.